Kaixo, imaginatu gaixotasun genetiko bat duzuela eta mezulari batek ordezko geneak edo funtzionatzen duten piezak eramaten dituela zuen zelulen barruraino. Imaginatu laborategian ekoitzitako giza ehun funtzionalak. Imaginatu minbizia aurkitu eta suntxitzeko diseinatu diren immunitate zelulak. Ba, ez daukazue imaginatu beharrik, sendabide horiek existitzen dira. Edo gutxienez garatzen ari dira oraintxe bertan. Gaur, terapia aurreratuei buruz hitz egingo dugu. Gaixotasunen jatorriaren azalpena magikoa edo erlijiosoa zen medikuntzaren hasieran. Eta hala, lehenengo medikuak gehiago ziren petrikilloak, exorzistak edo lider espiritualak. Egipton ikuspegi teologikoa zen nagusi oraindik, baina nolabait hasi ziren sintomen azalpen zientifikoak bilatzen. Hortaz, nor kukatu zuen gaitzen jatorri naturaz gaindikoa? Greziarrek, noski. Behaketa analisia eta ikerketa aplikatzen hasi ziren, eta lehenbizikoz ezarri zuten, gaixotasunak fenomeno natural batzuen ondorioz sortzen direla, eraldatu edo konpon daitezkenak. Sendatzea ordea beste kontu bat da. Milaka urtez gaixotasunen sendabidea empirismoan oinarritu da, proba akatsa sisteman alegia, naturatik lortutako erremedioei lotuta gehien bat. 19. mendetik aurrera hasiko da medikuntzaren etengabeko iraultza. Mina kentzeko anestesikoak, gaitzen teoria mikrobianoa, irudibidezko diagnostikoa, txertoak, antibiotikoak, eta gaitz askoren jatorria argitzeko bidean segitzen dugu oraindik, sendabide berrien bila. Itxaso Gartzia Aranagak biokimika ikasi zuen Euskal Herriko Unibertsitatean, eta bertan egin zuen doktoretza, genetikako laborategian. 3 urte egin zituen ZIK bioguneko biologia zelularreko laborategian, bularreko minbiziaren proiektuetan lanean. Azken 8 urteetan istozelen aritu izan da, terapia aurreratuetako medikamentuak ekoizten, eta 2023ko maiatzetik Bio Bizkaian dabil lanean. Terapia aurreratuen proiektua martxan jartzen. Kaixo Itxaso. Kaixo. Terapia aurreratuei buruz hitz egiten dugunean zertaz ari gara? Bueno, terapia aurreratuak biltzen ditu batez ere sortu zen termino bat beste terapia batzuetatik bereizteko. Hainbat terapia ezagutzen ditugu bai zelula terapiak edo ehunen bizorkuntza eta genikoa, baina beti izan ditugu alde batetik eta bestetik, baina ez ditugu inoiz bildu. Oraintxe esan duzunez, bereizteko termino bezala sortu zen aurreratu hori. Bereizteko ohiko edo konbentzionaletatik. Ze alde dago bataren eta bestearen artean? Jo, ba, zaugarri garrantzitsuna terapia hauetan beti izaten da medikamentu biziak direla. Ze naiz eta terapia genikoa edo zelularra haien artean kombinatuta dagoen, beti dira medikamentu zelularretan oinarrituta. Orduan, medikamentu horiek biziak daude. Ez da komentatu duzu bezala ohikoetan pilulak direla eta horiek produktu bat, bai, eta fabrika batean egiten dira hainbat eta milioika edo milaka egiten dira eta egiten dira oso modu eskalatu handian, ez? Paradigma aldaketa ikaragarria da, beraz, ez da, eskala txikian, pertsonalizatua, iraultza hitza irtzen zain niri, ez da, iraultza bat da. Bai, bada iraultza bat, ez edesuk esaten duzun horretarako, gadera dira banakako terapiak sortzeko, oso errazadalako paziente edo gaizo bakoitzari egokitzea, justo beharak behar duen kasu bakoitzean, eta orduan oso moldagarria denez, nik uste dut horreltan bai dagoela iraultzaren
muina, ez? Uh-huh. Oso moldagarri izate. Hasieran ikusi dugun medikuntzaren historiari buruzko bideoa prestatzen aritu ginenean niri gauza bat bururatu zitzaidan, ez da, zer pentsatuko zuen jendeak lehenengo antibiotikoak edo txertoak jarri zizkiotenean, ez da, miraria, hau ez da mirari bat, baina harridura justifikatuta dago, ez da? Bai, harrigarria dira, eta batez ere horren atzean dagoen ikerkuntza guztia jartzen dolako osasun sistemaren eskuetan, ez da? Eta horregaitik oso bereziak dira, kombinatzen dituelako bai osasun gaiak eta baita ikerkuntzan lortzen diren aurrera pausu asko. Beste gauza bat bururatu zitzaidana, saio hau dokumentatzerakoan da, ordezko piezen kontzeptua, ez da? Adibidez, terapia genikoan, terapia, beste terapia tisular edo zelularretan txertatzen den terapia genikoan, egiten dena da, ordezko piezak. Ez, pixka bat hortik doa baita, ez da? Bai. Gaitzaren edo gaixotasunaren muinera bai, jotzea. Bai. Justo jatorria modifikatzen du, egiten duena da, ikerkuntza horri esker identifikatu zintzu diren gaixotasun hori ematen duten jatorrizko genen akatsak, hoiek konpondu edo aldatu, eta orduan zeula berri aldatu hoiek gaixotasun horretan tratamenduan sartzen. Terapia genikoak tratamendu eraginkorrik ez duten gaitzentzako irtenbidea izan daitezke, artrosia esaterako. Artrosia mundu osoko 500 milioi pertsonak baino gehiagok dute, eta horren bestez, 500 milioi pertsona horiek oinazez bizi dira. 45 urtetik gorakoak dira 10etik 7, 10etik 6 emakumeak. Artrosia artikulazioetako gaitz degeneratibo bat da, ezurren arteko kartilagoari eragiten dio, eta babes hori gabe, ohikoak dira mina, antura eta zurruntasuna, belaunetan edo eskumuturretan adibidez. Ez da gaitz berria, baina oraingoz ez dago tratamendu eraginkorrik. Berretea Aliantzako Zidetek Ikerketa Zentroak Europako Sinpein proiektuan parte hartzen du. Terapia genikoekin lan egiten dute eta artrosiak eragindako mina arintzeko eta gaixotasunaren progresioa moteltzeko, RNA kate txiki batzuk erabiltzen dituzte. siRNA edo interferentziako RNA kateak dira. Hain zuzen ere, kate horien funtzioa interferentziak sortzea da, artrosiaren sintomak eragiten dituzten proteinak adierazi ez daitezen. Anturak paper oso importantea jokatzen du, ba, nola kartilagoak gero degradatuko dan eta gaitza aurreratuko dan edo ez. Orduan, kasu honetan guk gure bidi sendagai hauek ba antura hori ondo kontrolatzeko eta gaixo egongo ez balitz bezala aurko kartilagoa mantentzeko. Eta beste aldetik ere bai, siRNA hau erabili nahi dugu, ba, mina sortuko duen beste proteina batzuk eta faktoreak bat kontrolatzeko. Asteko kartilagoaren degradazioa eragiten duten proteinak zein diren hauteman behar dute. Ondoren, laborategian horiei aurre egingo dieten RNA kateak sortu eta pazienteari sartuko zaizkio. Produktua beraz pentsatzen ari gea hidrogel batean zuzenean belaunean injektatu eta administratu alizatea. Hidrogel honek berak bere funtzioa izango du, ba, kartilagoa ondo babesteko. Horretaz gain, ba, gure sendagaiak ba, antiinflamatorioak ere eramango ditu eta belauneko ambientori kontrolatuko ditu beste sendagaiak eta terapia aurreratuetan oinarritutakoak. Proiektu honetan kontuan hartzen dira artrosiaren faseak, bakoitzari dagokion tratamendua garatzeko. Horretarako, diagnostiko zehatza egin behar da, gaixotasuna zein puntutan dagoen jakiteko.
Gaur egun, ba, minaren arabera edo kartilagoa erradiografia baten arabera, ez, nola dagoen ikusten da. Baina, ba, badaude, antura prozesu horiek oso ondo ezagutzen da hor daudenak, baina diagnostikoan ez da erresa, ez, horiek aztertzen. Eta, bueno, ba, nahi ditugu beste biomarkadore batzuk erabili diagnostikoa hobeto egiteko. Zideteken garatzen ari diren botikak, RNA-ren nanoeramaileak dira, gelen bidez injektatzen dira belaunean eta kartilagoa birsortzen lagunduko dute. Terapia horiek seguruak, eraginkorrak eta errentagarriak izatea da helburua, eta baita ere horien ekoizpen prozesuak laborategitik kanpo eskalagarriak izatea merkaturatzeko. Normalean, nanopartikulak egiteko erabiltzen diren prozesuek zenbait alderdi kritiko izaten dituzte. Hala nola, irabiatzea edo osagaiak nahastea, eta horiek eskalatzea ez da erraza. Hain zuzen ere, Zidetekek parte hartzen du Expert Europar proiektuan gauzatu ahal izateko. Laborategi txiki batean nahastuko dezun nahastea edo reaktore handi batean nahastuko bana oso desberdina da. Eta bai, horre eskaladoak influentzia asko aldatu dezake ez da prozesua. Kapsulatze teknologia izateko eta nanopartikulak sortzeko lan egiten du Zidetekek. Da, orain ikusi dugun tratamendua horrelako zerbait beharko dute etorkizunean nire belaunek eta askorenek. Baina terapia aurreratuei buruz hitz egiten dugunean normalean etortzen zaiguna burura da gaixotasun arraroak, ez da? Bai, hala da. Baina batez ere beste gaixotasun batzuetarako ezagutzen ditugulako tratamenduak. Baina egia da, naiz eta tratamenduak egon beti ez daukatela nahi dugun edo espero dugun emaitza. Eta orduan, terapia aurreratuek bai emango digutela aukera tratatzeko gaixotasun berezi horiek, baina beste gaixotasun hedatuago batzuetara ere sortzea medikamentu eta aukera berriak. Lehenengo pausa eman duzue, bigarrena ere bai, nora iristeko asmoa duzue, doze aukera eskaintzen dituzte terapia aurreratuek? Nik uste dut oso aukera zabala dauzkatela. Bai, ez egiten dugu minbiziari buruz, baina badaude hainbat gaixotasun arraro eta bereziak, orain arte badakigu, arraroak eta paziente gutxik baldin badaukate gaixotasun hori, kasu horretan askotan ez da interesatzen horreri terapia berezi bat sortzea, ez? Hoien aurka. Baina adibidez, komentatu dugun terapia genikoarekin, justo gaixotasun horreri eta gaixo horreri bere tratamendu berezia eta banakoa diseinatzeko aukera emango digu. Zein garapen fasetan daude terapia horietako batzuk, erabiltzen ari dira, baina beste batzuk garatzen ari dira edo aurrera pausuak ematen ari zarete errealitate bihurtu daitezen. Bai, bada da, hori, esaten dizuna, aurretik egunen bizorkuntza eta zelula terapian, badaude aspaldi lanean ari den taldeak eta badaude entzaiu kliniko asko martxan, baina orain terapia genikoarekin batera, horrek beste ikuspuntu bat edo beste dimentsio bat eman dio terapia aurreratu egin. Eta orain badaude karti adibidez terapia hauek, eta bai, honek eman dio gaitasuna beste gaixotasun hedatuago batzuetara joatea. Eta batez ere oso aurreratua dago minbizi hematologikoetan. Baina lan egiten ari da ere eta jadaude nahiko talde ari direla emaitza oso baikorrak lortzen tumori solidoetan ere. Terapia aurreratuen ikerketan minbiziak leku esanguratsua du, gaitzaren konplexutasunagatik eta zabalkundeagatik. Bereziki terapia zelularrak erabiltzen dira. Gaur egun adibidez, tumore hematologikoak, leuzemiak eta linfomak batez ere, arrakastaz tratatzen dira karte terapiarekin. Terapia honetan pazientearen zelula immunitario batzuk erabiltzen dira, T-linfozitoak, minbiziari aurka egiteko. K
kartez terapiak datza kantzerra auken pazienteetatik euren sistema imuneko zelula batzuk ataratia, deitzen dizenak T-linfozituak, horreri, horrek eraldatu itxen dira genetikoki, eta holan emoten jake beste indarbertsu moduan itxen dira, eta barriro sartzen dira paziente horren barruan, daukon tumoriari asko sobeto etxeko aurre. Minbizi hematologikoetan, karteterapiak izandako arrakastaren ondoren, tumore solidoetan terapia eraginkorrak garatzea da erronka, bularreko eta biriketako minbizietarako adibidez. Berreteako biogune zentroan, helburu hori lortzeko lan egiten dute. Minbizi soliduak hain dauke egoera hipoxiko bat, gure sistema imuniak horreri aurre etxeko, zailtasuna tauko zela. Orduan, askoz gatzago da honek karte zelulak eraginkorrak izatea soliduetan, eta gure ikerkuntza horretara doia. Zelan aldogun eraldatu edo, zelan aldogun zenein, horrek karte zelulak askoz eraginkorrauak oso egoera hostil baten. Tumore solidoen ingurune hipoxiko edo oksigeno gutxiko hori, tratamenduetarako oztopoa izan oida neurri handi batean, baina erabilgarria ere izan daiteke. Karte terapia ingurune hipoxikoetara bideratzea izango litzateke ideia, ehun osasuntsuak kaltetu gabe. Izan ere, karte terapiak handicap bat du, toksikotasun maila jakin bat du, eta nahi ez diren albondorio batzuk immunitate sistemaren eraso masiboari lotuta. Karti zelulak azkanean genetikoki eraldatzen dozuen zelula batzut izenez, aldabe bai gertatu gerora honek zelulak tumoralak bihurtzia, baina oso kasu, oza, badaoz kasuak, baina kontrola etzen da eta ekidin aldi zen toksikotasun edo albo ondorio batzutira. Karteterapien garapena oso garestia da eta beraz, garrantzitsua da farmazeutiken interesa piztea finantziazioa lortzeko. Terapia aurreratuei buruz Teknopolisen hitz egin dugun, nik uste izango nuke ia beti dirua irtetzen da, ez da kostua, garestiak direla. Zenbateraino, daturik edo zifrarik ematerik badozo. Bai, oso garestiak dira, eta gainera batez ere gaur egun direlako pribatuak edo farmazeutikak ekoiztutakoak. Orduan badaude linfoma eta gaixotasun hematopoietikoetarako dauden tratamenduak nahiko erabiliak direnak eta 300.000-500.000 euroen ingurukoak. Bada, diru, baina badaude, bai, bada. Badaude gaixotasun bereziago darrarago batzuetan milioitik gorako prezia daukaten tratamenduak. Erronka gaipatu ditugu lehenengo erronka litzateke, nola lortu terapia horreratuak osasun sistema publikoetan txartatzea. Bai, horretan, bai, eta badaude horretan lanean, estatu mailan badago ja talde bateratua, diru laguntzaia batzuk emandak daude, eta hori aurrera eramateko lan handia egiten ari da. Aipatu dituzun proiektuak zenbatean lortu dute kostua edo prezioa jaistea? Jo, ba, hori, hasieran daukatenan edo akademikoki egiten direnean, 90%-ean geratzen dira horretan, asko murriztu egiten da. Beraz, 300.000 horietatik? Ba, 30-50, gehienez, bai. Eta hori bai. Hori bada, hori bada. Posible egiten du guztiontzat izatea. Eskuragarriagoa egiten ditu. Erronkak ikaragarriak dira, aukerak bezain beste, ez da? Bai, bai. Aukera zabalak eta politak eskaintzen dituzten terapia aurreratuak aplikatzeak, ez da? Bai, bai. Ai, oso erronka polita da. Ni gustatzen, piloa gustatzen, horregaitik. Gainera ospitale batean egonda, daukazu oso gertu, ose, orain, adidez gure ensaioaren diseinuan gaude hematologoekin elkarlanean, orduan, pilo bat ikasten duzu, eta zuk kontutan hartzen ez dituzun gauza batzuk igual, zure prozesua diseinatzean, ba, ikusten duzu beste batzuk beste gauza bat gehitzen dizula horreri, orduan oso aberastasun handiko prozesua da. Terapia aurreratuen garapenean, oinarrizkoa da kanpotik material genetikoa sartzea zelularen nukleora. Hori egiteko bektoreak erabiltzen dituzte.
bektore bat garraioan laguntzen duen elementu bat da. Garraiatzaile bat, karga jaso, zelula barrura eraman eta behar den lekuan askatuko duena. Hortaz, bektoreek muga fisiologikoak gainditu behar dituzte pazientearen gorputzean, baina immunitate sistema ohartu gabe. Bestela, zelulan sartzea eta karga askatzea eragotziko luke besteak beste. Hori dela eta BRTA aliantzako zentroetan bektoreak ikertzen dituzte, eta erronka da horretarako material egokiak aurkitzea. Normalean birusak erabiltzen dira bektore gisa, baina biomagunen bestelako bektoreen nanofabrikazioan dihardute. Son muy fáciles de preparar, no dan ninguna respuesta inmune. Oso erraz prestatzen dira eta ez dute immunitate erantzunik eragiten, bektore biralek ez bezala. Gainera, erraz eskalatzen dira. Horiek dira, bektore ez biralen hiru abantaila nagusiak. Muy fácil. Esas son las tres gran ventajas de los vectores no virales. Biomagunen ikertzen dituzten bektore ez biralak, karga positiboko polimeroetan edo liposometan oinarrituta daude. Bektore horiek, barnean daramaten material genetikoa, degradazio enzimatikotik babesten dute zelula barruan askatzen duten arte. Helburua da bektore ez biralak zelulentzat toksikoak ez izatea. Horretarako, bektore horiek modulatzeko sistema bat garatu dute biomagunen, oinarri gisa erabilitako polimeroaren sintesia aldatuz. Nosotros trabajamos sobre unos polímeros. Erabiltzen dugun polimeroari molekula desberdinak lotzeko aukera dugu, eragin desberdina dutenak. Eta molekula horren eraginez, adibidez, polimeroa bioerabilgarriagoa izan daiteke, biobateragarriagoa. Material genetikoarekin konplexua osatzen duenean nanopartikularen tamaina ere alda dezakegu. Eta nanopartikula horiek zuzenean eta zehazki tumore zeluletara bideratuko dituzten molekulak ere jar ditzakegu. Materiala prestatu ondoren zeluletan duen eraginkortasuna probatzen da. Biomagunen benetako giza organoak simulatzen dituzten ereduekin ere lan egiten dute. Egitura tridimentsionalak sortzen dituzte, eta horien gainean, imitatu nahi duten organoaren gizazelulak txertatzen dituzte. Eredu horien gainean egiten dira probak. Funtzionamendu dinamiko bat dugu, ez? Dana ez da estatikoa, dinamikoa da. Arnasten dugunean, birikak mugitzen dira, ez? Gu saiatzen gara ere nanoteknologiarekin efektu horiek ere egiten, ez? Ere modelo dinamikoak egiteko. Imitatu nahi duten organoaren ezaugarriak erreproduzitzeko, egitura hauetan nanopartikula inorganikoak, material polimeriko organikoak eta zelula biziak nahasten dituzte. Giza mekanismoak erreplikatuko dituzten irude ereduak, euskarri paregabeak izango dira, farmakoek organoetan edo ehunetan izango dituzten ondorioak ikertzeko. Zer egiten ari zarete hemen Bio Bizkaian? Zer proiektutan sartuta zaudete? Jo, ba, orain oso hurbilekoena izango da gure instalazioetan edo gure gela berezian leuzemia mieloide akutuaren aurreko tratamendu bat eratzea. Dira, ingo dugu zelula terapia bat, NK zelulak dira, natural killer dira sistema, immune sistemako zelula oso bereziak eta oso garrantzitsuak, eta horiek entrenatuko ditugu gero leuzemiako minbizi zelulei aurre egiteko eta horiek suntzitzeko. Gustatzen zait, entrenatuko ditugu. Bai. Zer egiten diozu, genetikoki entrenatzen dituzue? Ez dugu, bakarrik zelula terapia da. Hainbat faktorekin ordu batzuz kultibatzen ditu, eta orduan horiek nahikoa dira entrenamendu bat, kitxikamendu bat esnatzeko. Ikasten dute. Bai, eta orduan gero ia pazientean sartzen danean, badaude beste egoera batean. Ez dira, hasieran paziente, bueno, pertsona horretatik sortutako zeula berdinak, ja eman dizkiozu pausu batzuk, ja horreri aurre egiteko, eta gero ja sartzen da leuzemia daukan pazientearen barruan, eta horrek aurre egingo die
minbizi zelulek akatzeko. Niri gustatzen zait zelulak tuneatu egiten dituzuela erabiltzen, askotan erabiltzen dut, ezta? Bai, bai. Zertzaudete, elmugatik gertu berriz ere bidearen metaforari helduz, asko bai. Faltada, ikertzen ari zareten hori behar duenari iristeko? Ez oso gutxi, adibidez, leuzemiako tratamenduetan bere ikerkuntza osoa ja osatuta dago, bakarri falta zaigu ja moldatzea, terapia aurreratuek eskatzen dizkiguten berezitasun horiek, bai agentziak eskatutakoak eta regulatorioki behar ditugun horiek, ja martxan jartzeko. Hori oso epe laburrera aukiko dugu martxan. Politia da, jakitea, ez, terapia aurreratuen iraultza hemen ere gertatzen ari dela, eta egiten ari zaretela, ez da? Ezke, beharrezkoa da, azkenean, hori, esaten duen garrantzitsua dela, gaixotasunei, ba, erantzun berri bat edo tratamendu bat eziteko, ba, ospitaletan hori egotea oso egokia da. Hortzaudete. Zuk, ez da? Bueno, bukatzeko, hasieran medikuntzaren historiari buruzko piezatxo bat egin dugu, eta horri buruz dokumentazioan ikusi dut, eta ikasi dut, gaixotasun asko desagertu egin direla, ez da? Batzuk, ia-ia desagertze bidean daude, ez dakit honekin, terapia aurreratu egin esker horrelako zerbait gertatu daiteke. Bai. Ez, asko ametxe egitean, izango da behar bada. Egia da, desagertuko dira eta beste berri batzu sortuko dira, baina beti egongo gara horreri moldatzen, ez? Eta honek bai ematen digu aukera horretan moldatzeko. Ez da, medikuntza fikzioa. Ez da, ez da. Ez da, benetakoa da. Denbora behar du, eta oso kostatzen du pilo bat, bai diru aldetik eta bai denbora aldetik zelan izugarria da gorren atzean, baina azkenean lortuko da. Oso ondo bai, txaso. Eskerrik asko. Zuri. Datorren asteburuan zientziako emakume eta nesken nazioarteko eguna izango da. Otsailak 11 betetzen dituenean izan ohi da, eta urtero legez, gertuko eta kanpoko erakundeek hainbat ekimen antolatu dituzte. Tartean, emakumeak zientzian. 32 euskal erakundeek elkarrekin antolatzen dute ekimen hori, eta urten azpimarratu nahi dute, zientzialari eta teknologoek bizimodu beteko pertsonak izan nahi dutela. Zientzia nesken kontuare badela mezua ahalik eta gehien zabaltzeko, otsailaren 8-16 bitartean, 60 ekintza baino gehiagoko programa zabala prestatu dute. Teknopolisek egun horrekin bat eginez, saio berezia prestatuko du datorren asterako. Bertan espero zaituztegu, agur! Beste nintxune, zokin saldurik geunde. Eskua, egin utzi lekua, ikus senti gure naia. Agur, funtsi arkua, hau da gure batua, ikus senti gure naia. Beti esnatzeak eta argitzeak zabaltzen ditu bi.